Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Hondarribiko Silozibe elkartera etorri gara. Orduan taldearekin egin dut hitzordua argitaratu duten disko berria ezagutzeko. Barealdiaren ondoreko ekaitzak hondamendia dakar. Izen horrenpean argitaratu da taldearen emaitzik berriena. Non vinilo bakarrean argitaratu dituzten azken urteetan egindako bi grabaketa. Gaur, gurean, Orzdun. Gaur egun, 3 lagunek osatzen dute Orzdun taldea, baina Garikoitz eta Nestor agertu dira soilik elkarrizketara. Hasiera batean 2017an hasi ginen, aurretikan beste taldean aritutakoak ginen, eta 3 lagun hasi ginen. Nestor, Lur eta Hirurok. Eta handi gutxira abeslari berri bat, gehitu zitzaigun, Xabi Katalana, baina handi gutxira 155 artikulua ezarri genion, eta bere herrira buelta bialdu genuen. Eta ezkeoztikan 3 jarraitu gendun. Esan beharra da baita, ez gerela dinkideak, ez kuadrillakoak ez ezer, bine Hondarribian gutxi batzuk beralako musika guztoko dugunak eta elkartu ginela, los parias esaten den moduan. Herrian mugimendu gutxi dago, garai batean masegun gehiago, eta orduan hasi ginen gu 3 ezagutu ginen kontzertutan, hemen barna, eta horren arira hasi zen pixar bat modu natural batean. Hemen Gari bateria jolea da, nik gitarra jotzen dut eta abesten dut, eta falta dena Amono da, ze gaur grabaketaz gain deskargatu behar genuen, eta berak ez zuen deskargatu. Baxulari hon bezala ez da lan egitera etorri, eta eskerrak zuek etorri zaretela laguntzera. Musikalki, metalean, domean eta sludgean kokatzen da taldea. Punk jarrera duen metaleren alde basatian. Bueno, egia esan aipatu duzu modun, metal doinuak, sludgea, duma, alako musika astuna dela gure ardatza, ez? Musika egiterako orduan, egia esan aitortu behar nik agian metala, hardcorea eta alako taldeak gustorago entzuten dituala, naiz eta rollo hori entzun, eta Nestorrek ordea, bai, entzute ditula alako sludge, rollo progresioagoak eta izista gisa hontako taldeak. Lehenengo epea hori sinploiagoa zen eta gehiago, karratuago dumetik antiratzen zuen gehiago, eta gero pixkat dinamismoa, kontzertoi dinamismoa eman nahian edo, pentsatzut egin dugula pixka bat abanikoa edo estilo aldetikan pixkat ireki gerela. Reverbeit alako tartei espazio gehi emanez, ahotsi garbiak, kanta askarrak eta punkiak, eta orduan taldearen estiloa nolabait anistu dugula. Hemendikan noragoa zen, ez dakit oso argi ez dare, baina ez gera ez dare izten. Ezertara salata barnean dago. Nik bai aitortu behar dudala, inspirazio iturri gisa ez dudala euskal talderik, ez baitut euskal talderik entzuten edo euskal musika. Beti esaten dutena da, referentziak nik beti kanpotikan ekartzen ditut, baina pentsatzut influenziatzen duten taldeak direla bertakak. Egunerokotasunan jotzen duzunak eta elkarbanatzen duzunak. Osea, ni eukidezake referentzia bezala hate got, baina irutan ikusi dut. Eta aldiz influenziatzen hauena da, hemen maiz ikusten ditudan taldeak edo. Eta orduan hartu ditzazkegu gauzak Euskal Herrian dagoen zarata rollo askotatik. Uter, Anestesia eta Relefant berak edo. Baiola Batre, dun punkia eta gaude pixka bat en tierra de nadie. Taldearen musika garatuz joan da denborarekin. Sustraia galdu gabe, kantu berrietan beste norabide bat nabaritzen da. Nestorrek aipatu du modun, agian lehenengo epea karratuagoa esan, lau bider lau, erritmoak eta ni eroso sentitzen naizela. Esparro horretan murgilduta, baina oraingo honetan bai beste buelta bat eman diogula eta beste erritmo batzuk gehitu ditugula. Bera da zentzorretan aditua, nire esatei lokalea etortzen da eta baitu hola eta hola da. Eta hortikan jarraitzen dugu, orduan esan daiteken landuagoak direla erritmoak. Azkenen baita ere da, garai batean aditzen duzunak eragina duela. Azken eperako adibidez asko gondunez entzuten hori. Iziz eta horrelako rollo progresioa eta pentsatu duela eragina, baina era berean, kontzertu desente jotzen dituzunean edo, ez dakit, nola baita nahi duzu dinamika ban kontzertu. Ikusten batzutan igual somatzen dut, falta zaizkigula pasarte askarrak, orduan, kanta punkiago bat iten dugu, hola.
Eta joaki da eguneko aldatzen, osea, plana joaki dira aldatzen. Esango dut urrengo disko izango dela punkiagoa, baina gero bitartean ari ganaiz beste zer aldatzen, ba. Batek daki, gaina askotan lokalera etortzea eta hau hola egingo dugu, eta horrengo ensaioan ez, aztu hau horrela egingo dugu, orduan aldiro ba, aldatuz, ba? Jartzen dut proban bere memoria, eta normalan irabazten du. Taldea undergroundean kokatzen den galde egitean barre egiten dute. Erantzuna argia bezain azidoa da. Ez que undergrounda hain klitxea esatea hori. Kontua da, gaur egun ziur nago zetakek edo lako taldek esatutela ere underground direla, ez? Euskaraz abestutelako auta beste, baina spoiler bat, ez zarete underground. Ez dakit underground, bai, izango gara. Baldin bada jendeak tiroia ez duen estilo bat, bada, baina gero frikiak erenen artean denok ezagutzen gera, eta pentsatzen nola baitere badagoela, sare bat ez dela, hola, haundila ez dara, baina, osea, rolloan baldin basau sartuta kontzertu sorta bat lortu ditzazkezu. Underground bada, jende gutxi jutea zure kontzertuak ikustea, ba orduan bai, underground gera, ofizialki euskola belata guzti. Metalen emarroan osalata barruan bada guzti, ba, subgenero eta guk egiten duguna bereziki baztertuena da, osea, aurreko urtean nahi Hatego dekarrian un Silozibera dela Slutxaren talde aitzindaria eta haundiena eta ez zuten aretoa bete. Ni Orleansetik etorri ziren eta ez zuten aretoa bete orduan. Osea, hortan ez dakit, ez dituzu loreak irabazten hori esategatik. Bakoitzak egiten du nahi duna eta fuera, ez? Bestela ingo genuke pop harina, ezta? Eskutan dudan arpoika mutxak amorez ematera behartzen nau! Hirukoak disko berriak kaleratu du egunotan. Eta bide horretan, azken urteetan garbaturiko 2 EP barneratu dituzte lan bakarrean. 2023 urteko barealdiaren ondorengo ekaitzak diskoari hondamendia dakar kantu sorta berria gehituz. Diska berriaren lehenengo EPA, 4 kantuz osaturikoa, 2023an grabatu gendu, orain dela 2 urte, eta egia esan bai hor nabariagoa dela pixkat zuzenagoak direla kantuak, agian ez, entzun ditugun taldeen eraginez, besteak beste, Toxic Holocaust, High on Fire, eta... Tragedita olako rollo. Bai, orduan, hor bai, agian azkartasun puntu hori edo zuzentasun puntu hori badaka. Nik aukeran nahiago de lehenengo EPA gehiago gustatzen zait, agian bat datorrelako nire gustuarekin. Lehenengo EPA grabatu ondoren, Lurrek utzi zuen taldea, Mono sartu zen, hasi zen kontzertuak jotzen eta eman zion nolabait ere bere ikuspuntua baita taldeari. Eta Mono baita ere da oso rollo post-rollokoa eta progresiboa eta pentsatu somatzen dela bere eragina, osea, ni negon pixkat hori elikatzen baita ere, hori entzuten eta Monoren sarrera baita ere pentsatzen dut pixkat hori bultzatu dela. Hala ere, ikusten dut korrelazio asko, bi aldeen artean, ze gainera hori zen pentsatu genuna. Bai, eta kantu azkarrak ere baduzkagu, bi aldetan. Hori da, bai, eta osea, barealdearen ondorego ekaitzak bestarekin zijoan, eta nolabait ere nahi genuen, bigarren aldea hondamendiak ekarri zena dut, nahi genuen pixkat izatea hondamendia ordunen konfort zonatik ateratzeko eta gauza desberdinak sartu, eta orduan ikusten dut naizta desberdinak izan korrelazioa badagoela. Hasiera baten 4 kantu landu genitun, grabatu genitun, aurreko baxulariarekin, eta ondoren beste 4 hauek. Bai, esan daitekela agian punka dela edo punkaldea dela, ez? Bi alde horiek batzen dituena, ez? Hori da. Beti du harima punki bat. Jarraitzen duen hildoa. Osea, izan daiteke astuna ez, baina beti badu harima punki bat. Baita ere gila da, nik gehiena konposatzut etxean Abletonakin. Orduan, naizta bigarren aldeko kantuak, ez zegosten guztizu daukatuak ez grabatuak, nolabait ere gozetuak hor zegosten. Izan ere, biniloren B aldea osatzen duten kantu berriak 2024ko udaran grabatzen dira Monoren gidaritzapean. Taldearen norabide berria marraztuz. Bigarren grabaketa izan zen pixkat latza eta korapilatxua, ze grabatu genuen Silon erdizka bere etxean eta izan zen pixkat estropozuka, osea, ezin hartu tartea egiteko
bateria egun bat, gitarra egun bat, bajoa egun bat, ahotsak egun bat. Baina, bueno, aipatu esan bezala, ondo dago konforgunetik ateatzea, eta muturrera Bai, eramatea baina- ikustean nondik ateako garen, eta ondo ateraz. Orain, hasi naizela perspektibakin entzuten, nahiko gustora nago. Bino, bai, gustora, eta esan dakoa, pentsatzutan ikela nolabait ere, edo disko honetan bilatu gula ordunen limitea goitikan. Oda, nortikan sinpletasunara jo dezakegula, lehenengo epeko sinpletasunen arte, baina nolabait mugetan aritzen, mugak bilatu ditugula. Ze, ez du, bueno, nik ez dutena nahi da sartu hardcore talde guztiak bezala egiten betik mierda berdina. Ta gustoko du hardcorea, baina ez dut hori egin nahi. Nik bai, ordea. Baina nik ordunekin, ez da orduan, Horregatik atxurra egin dugu beste talde bat, eta hor ja karratuagoak gera, Hori da. eta Nestorrek ez du agindu bertan. Taldearen bidean bada mugarri bat, eta hori mono da. Disko guztiak berarekin grabatu dituzte, eta egun taldeko kide bilakatu da, basuaren lausokak astinduz. Bai, hala izan da, beti esate dut, mono dela taldeko Hori benetako da, hori da. musikaria, orduan bai, hori da. horrek garrantzi handia dauka guretzat ere ez, berak hartzen du nolabait ardura hori guk geure eginkizuna hobetzeko. Orduan, agian leno erabatean egiten genuena edo basuak toki bat zekana, orain estanda bat sortzen du ez, kantu baten barruan. Bai. Agian gitarrak eta bateriak modu batean, modu zehatz batean jotze dute, eta berak ematei beste ikuspuntu bat, ez? Eta horrek ere gure aurreko pentsaera aldatzen du. Bai, hori, ez? hobetzen dugu Kantu asko, bai. Buruan baldin badugu zeo zer, berak beste puntu bat ematen. Bai, eta hori oso joko asko aberasgarria da. gehiago dugu orain bajoa eta gitarraen artean baita ere, eta komplementatzen dire hobeto, eta bai. Askotan gertatu, bueno, azkeneko epean gaina gertatu zena zen kanta gehienak garatu genitula Jare eta Bilok, bakarrikan, eta bera etorri zen eta egin zuen pixarra bat, zan dezagun produkzio lana edo. Azkeneko estualdia berak eman zion, eta hori, berak bajoa sartu zenen, ikusi, aldatu zen baita ere. buelta gehiago. Bai, hori da, kantaren ikuspuntu aldatu eta abotzak sartzeko garaian baita ere, abotza beste bide batetik tirarazi zuen edo, hori da, zati melodiko gehiago sartuz eta hola, eta Bere jotzeko era oso naturala da, kontzertuetan ere ez da, oso hori da, hori da. flowa daka, orduan Hori hori da. eskertzekoa da. Bi grabaketak egin ditugu monoekin, bai, ze nitzar taldean aritzen nintzen bitartean, mono sartu zen txarrekin teknikari, eta horixe oso relazioa edo ondo eramaten ginen, genuen ikuspuntu berdina musikan inguruan, eta orduan gariri proposatu nien monokin grabatzea eta atera zen oso modu naturalean, inolako eztabaidarik gabe, monokin bai, gora. Nestork esate dit, pentsatu eta ez da, zer iruditzen zaizu baizik eta hala izango da. Diktadore bat naiz. Eta bueno, nik ez duan ez eztabaidatzeko gogori, bai. Ez, Aurrera. aurreko batean esango nuen bezala, erentzian dator, Gorpuzkin zen aritzen ginenetik,an bera zen tirano Gorpuzkin zen. Ni nintzen buruzagi maitatua, orduan, eta bai, orain tokatzen ba, saioa a aguantatzea, bai. Bai, lehenbizikoa grabatu genuen Siloziben monorekin, nola mononateralean atera zen, eta hor, aretoan bertan, hor badago txoro bat moto Joder, batekin. Txori bat. Ez, monokin grabatzen atera zen oso modu naturalean, eta gero mono taldean sartzea baita ere. Monorekin grabatu genuen Siloziben bertan, aretoan, eta bigarren aldea grabatu genuen Osinburua estudioan hor Bertizaranan erosi du berak etxe bat edo borda bat edo, eta bertan egin du estudioa eta bertan grabatu genuen, eta oso gustora egia esan. Bai. Ahotsetan ere garapena egon da. Atzera begira oihuka eta ilun abesten zuen taldeak, eta egun argi gehiagoko melodiak ere badira. Ahots oldarkorrak nagusitzen dira hala ere, delai ugari eta zikintasun askorekin. Kanta batzuk eskatze dute argia abestea, eta orain nola baitera hasi naiz saiatzen baita ere argia sartzen, beste batzuk eske uste dut estiloaren intrinsekoak direla, ez, osea, jende askok esan izana, baina gero posible duzu garbi abestu, zergatik oihukatzen duzu, ez dakiz zer, eta osea, pixkat rollotik atz dagon jendeak,
Eta eske pentsatzut dela rolloarekin bat, joan, ari basera zerbait satarra jotzen, agotxa horrekin jumar dela. Eta, bai, oioak, dileia gustoko dut asko agotzean, monok kapatzen hau zentzorretan, nik gustoko dut gehiago, eramatea extremora, baina, bueno, influentzia asko agotzean, nahiz eta gero igual nahizen pixkat mugatua. Pentsatzut orain nahiz eta oiokatu eta hasi nizela melodia sartzen. Hartzen dut beti, saiatzen estiratzen rollo kabernosetatik, black metala sartzea ez lutxean eta bar, gero Matt Pike eta Crowbarren gisa hortako rolloak badila pixkat oiukatuak, baina bautela melodia eta joko pixarra baitare eta bai, eta orain, incluso rollo garbiagoat, bai, olako, bai, oza pixkat, kantuak eskatzen dunan arabera. Itsasoaren inguruan dabiltza taldaren kantu guztiak, eta disko berrian ere hortik jo dute. Musika terapia taldekideentzako, elkartzea eta zarate egitea nahikoa da irri farmaltzur bat pizteko. Bueno, beti ere aria itsasoarekiko itsasoa da, eta bai, batzutan iluna baino gehiago misantropoa edo, bai, nolabait erabiltzen dugu hau kanalizatzeko bai gure egunerokotasuneko kontukoak, eta gero egunerokotasuneko, norberak dauzkanak, eta gero gizartearekin esparru ez gizarte irekia, hori egia esan, berak aipatu duen bezala, musika terapia modun erabiltzen dugu, ezta? Astean behin elkartzen gara eta zeure bizitzan une horretan hori dago bakarrik, ezta? Txortan egitea bezala. Eta berak kontu bera bere hitzekin, ez? Azkenean azaleratzen du, egunero dauzkan arazoak. Eta ez dire, ez negatiboak, ez positiboak hitzako, pixkat. Bai, normalan beti, resolbitzen dire edo, modu positibo batean gero esaten dutena bitazkan. Barealdiaren ondoreko ekaitzak hondamendia dakar lanak, vinilo eta CD formatoan ikusten du argia. Agina ziguraren babesean argitaratzen da. Bai, lehenengo zati atera genuen bakarrikan Bandcampean, eta bigarrena atera genuen viniloan baita ere. Kontua da, 8 kantu sendo egitea batzutan saia dela, edo ez dakit. Eta bai, denbora eskatzen dut, baita ere saia dela. Iritzen da momentuan du nahi ziren, ensaiatzen 8 kantu, ensaiatzen dugu astean behin ordu terdi, eta ikusi genuen hobeto zentzu gehiago zuela eta lau egitea, eta lau grabatzeko ere errexagoa da. Eta modan dagoelako, modan dago baita ere. Beti modak jarraitza ditugunez, hori da. Gure estiloa baita ere modakin bat egiten du. Estiloa esaten du janskera, Hori da. Orduan egin genuen lau, igo Bandcampera, eta bigarren lauakin batera atera genuen biak batzen zituen viniloa. Esan bezala, pentsatua genuen lehenagostikan, izenekin bat egiten du, esan dut. Badugula justifikantea, barealdearen ondorengo ekaitzak, hondamendia dakar. Bai vinilo euskarrian eta CD-an atera dugu. Antza denez, gaur egun ez baizu vinilo ateratzen ez zara inor, eszenaren barruan horregatik vinilo atera genuen. Nik pertsonalki ez dut vinilorik ez erosten, ez entzuten, ez ezer. Eta horregatik atera genuen CD-an. Hori da, kaka baino honestori, vinilo atera badegu nik ere entzuna nire etxean, orduan CD atera genuen. Aginakin atera genuen, zela Mikel Arratxe eta Bilok euki genuen burutazio bat bere garaian, ikusi genuen inguruan aktibo egiltzen ginen jendea eta inketuen musika lantzekoak gero euskana, ez dakit nolabait ere emozionatuak bizitzen duguna musika gure esparruan edo gure inguruan jende gutxi ginela. Baina jende gutxi honek talde asko egiten zituen, eta ari zen bakoitza alde batetik gauzak atetzen. Orduan nolabait ere denak englobatzea, pina pixar bat egitea, ondo ikusi genuen, eta orduan egin genuen agina, eta horren aginarekin atera genuen. Aginakin atera da Atzar, atera da Zenbirus, atera da Izukari, Kosmaiko Zin, Epe berria iristear dagoela. Eta hainbat gauza gehiago dauzkagu buruan aginarekin.
Hondarribiako Silozibel elkartean egiten dituen saioak taldeak, herrian den musika arnasgune garrantzitsuan. Amodio eta gorroto historia dute elkartearekin. Silozibel bai sorte bat dugu, Hondarribi bezalako herri batean olako elkarte bat eukitzeko. Hor ematen dugu ensaiatzeko aukera modu merke batean eta horretaz gain kontzertuak ikusteko aukera ematen dugu eta egia esan jendeak ez daki zer duen herrian bertan. Da elkarte bat nun jende gutxik asko egiten duen, jende askok gutxi egiten duten eta askoiek asko kejatzen diren. Orduan nolabait ere sortzen du batzutan etxipena edo, ez? Baino, esan bezala kriston sortea dugu eta noizbait emango zaio pentsatzen dut buelta egoerari jendeak kontzientzia hartzen duen espazioaz. Ez dut uste mes honek esertako balio izatea, baina zer pizten bada batengan postuko nahiz. Gure herri honetan oso polita da eta abar, baina berez kulturalki grina daukagunok zail daukagu, azaleratzeko barruan dakaguna. Orduan eskertzekoa da, bere garaian herriko gazte batzuek lortu izan zutena, zorionez, orain dela 31 urte, okerrez banago, 31-32 urte, gaur egun zorionez, oraindik ere profitatu dezakegulako toki bat, eta eskertzekoa da, bestela ez dakiz ere egingo genuke guk. Egia da. Orain lortu behar deguna da, belaunaldi berriak bertara gerturatzea, baina hori uste dut dela Euskal Herri osoan, edo mundu mailan dagoen arazoa. Gazteek nahiago dute beraien gelan egon Fortnite jolasten, musika talde bat egin beharrean. Dagoeneko hasi dira zuzenean disko berria aurkezten, eta udako etenaldia eta gero, indarrez abiatuko dute ikasturte berria irailean. Jo ditugu orain aurkezpenean udara binoleno sortzi edo 9 kontzertu alakon bat, eta gero badauzkagu eskaintzak baita udazkenera begira, eta idea jarraitza jotzen kanpora jungo gara, badauzkagu eskaintzak kanpora jungeko baita, egin behar duguna da pixarra antolatu gure bizitza. Ideia hori da, orain etetea udan, bakoitza bere familia eta duelako, eta gero udazkenean itzultzea, eta abendura arte, ematea beste kontzertu, eta gero ikusiko dugu, agian 3. prestatu edo... Hori da. Izan ere, taldeko kideak ameslariak dira, eta argi dute eman nahi dituzten hurrengo urratsak. Nahiko genuke biraren bat egin atzerrian urrun, rollo Ipar Korean edolako zerbait. Rodeok egin zuen modun. Rodeo Ego Koreara juntzen. Ez, Ipar Koreara. Ego Koreara juntzen. Ez, oso sozialistak dira. Ego Koreara juntzen. Ego Korea kapitalismoaren pinakua da eta... Ze izango da horrengoa, Topagunea Guadalajaran egitea? Edo ez, Topagunean Zutagar eta ez dakit zenbat urteko taldek jotzea, S.A.k adibidez eta Gozategik eta olako gauzak. Bestalde, gustatuko litzaiduke, orain hainbeste mugimendu sortzen ari direnez politikarloan Euskal Herrian, horietako batek gu hartzea bere talde fetitxe bezala eta beraien festi guztietara eramatea, jotzera, ez dakit, bat eman libre badago, hemen txegaude. Bai. Aldatu dezakegu gure ideologia. Ezakit, jardun, esker nazionala, horietako baten bat, hola joko genuke toki gehiagotan. Bai. Eta aukiko genuke benetan ikuslegoa. Kriterio asko duelako tokitara joten den jendeak.